Es mar gen tu gurikin hoita manchu hoita lau hoita bi hoita lau se atsu toi na gurikin. Tu vas en askena go eskoldu na hemen. Paparrien gero izena eta nola gatozen Amerikera, elkone bada, jolarrantxora, kompaini izena gaz, etorri ginen, bada, biziri daun paketi bezala. Ja, familia bezala, emetxe datoz denak. Así yo está ahorita. Está venga. Venche. Daban beti gustu dut whisky eta nola da zen aitzu. Ze traba ta berse. Hortxe bi ordu pasatuko dituzte ta. Baduzi. Ino egin bar den lana egurrek har berdu. Sei zazpi lau minutatuko era. Ta venga tenak egurrezke. Honen hamen pasubok, hortzen lauan kakun atzetik. Ardizekin hon atzetik. Zenbatik itxe dago hamen bizize. Horrek ardizetik lehet ez dila. Zenbatik. Da besta batzu soratu euren buru gili.